Uztailaren 7 gero eta gertuago dagoenez eta metalgintzako negoziazioek bere horretan jarraitzen dutenez, aste honetan proposamen bateratua aurkeztea erabaki dute LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Langileen erdia baino gehiago ordezkatzen dute hauek. Honako bi baldintza zehaztu dituzte proposamenean. Batetik, KPI-ari lotutako soldata igoera eman behar dela. Horrek enpleguari eusten lagunduko duelako. Langileen eros ahalmenari eutsiko dio krisialditik lehenago aterako gaituzten politikak sustatuz. Eta bestetik, blindatze klausulak jaso egin behar direla. Non derrigorrezko arbitraia baztertuko den eta ultraktibitatearen legezko gutxieneko epea handitu. Akordioak iraun dezan negoziazio kolektibo beraren oinarri gisa. Egoera ikusita, ELA sindikatuari batzeko deia luzatu diote. 30 urtetan ezagutu ez den garaizail honetan, langileen entzun eta sindikatuen arteko batasunen aldarria entzun dezatela. Eusko Jaurlaritzari ere dei egin diote esku har dezan, patronalari negoziazioetan eseri dadila eskadi ezaion. Hain zuzen, proposamen honekin, patronalaren benetako jarrera agerian geldituko dela esan du Jon Ander Goñik. Dagoeneko aitzakiarik ez duela. Ildo honetatik, argi utzi dute proposamena baztertuko balu, uztailaren 7az geroztik ere protestan jarraituko dutela.